jaio, gazte izan berri. Hemen, hori nabaritzen da zintzen, eraikin zarra, noraino aiatzen zen. Hemen, hori goizko zutabe hauek ikusten dira, ba, lehen eraikina norarte zen. Ba, piskate lehenengo estudiok eta inda, ba, azkenen pentsatu zen, benetan egin bartza jola, eraikita zehon leku ontan, ba, aprobetxamendu gehiago ateratzea. Eta gero ia nola eraikina harutzaz izan, gendukan aukera lehenengo solairuan beste erabilera bat gehitzeko. Portikoa zegoen luzeagoa zen, fatxada nagusira niriste zen, eta egin genuna zen, pixkat biluztu ermita, eta, bueno, ba, honeago ekarri portikoa, eta azkenen portikoa zen, ba, gehien erabiltzen zen, o, lekua ez, eta berriz ere hori errekuperatu nahi genuen. Gero nahi batzu ikusiko dugu, pixkat hiru gela handi kolektibo dauzke. Baita ere, da alik eta irekiena. Hau da, gela batek ebai funtzionatu dezake beste aktibitate batetarako. Atzekalde hori guztiak garbitzea. Hau da, eraikin honen helburua da, paisajeak gero alik eta garbien nauzi, eta hemen konzentratzea pixkat eraikitko dana. Ez? Horregatik gehorko atzeko pabelloia da, ikusiko ez duet pixka zelaiaren azpian sartuta, eta aprotxatu da bai uran instalaziok, bai eraikin honen instalaziok bai batzuk gara zean pasatzeko, berriro ere akupe bat egitea, gaina hau egoaldea dalako, eta pixka hemen aktibidadea hemen ongo dalako, baina bueno, maiak esaten zuen bezala pixka atzeratu, zetik bai zanet beste helburu bat ermitari bere garrantzia ematea, eta pixka eraikin hau, aluz bai, eta portiko lekua baita zabaldu eta azkenen ba, hemen beste plaza moduko bat sortu, ez? Eta gero baita ere, ba, bekaldekoa ere trafikoa moztuz, ba, beste ba, zabalgune bat sortu, ez? Bigarren fase batean karretera proiektora bat aparte, ba, nahi da egin estruktura bat da edo, no? Bai, duzkat, hau da bat, baina gero nola trafikoa egin mendik ez diren pasatuko, baina asfaltuz berri ditudan leku guztia, ba, bueno, daukegu aukera, han epeko parte hortan, bueno, talut daiko vertikala dara eta pixkate zuretu eta olako soluziokin, ba, arutze bai. Parke zentzu bat, ibilbide batzuk ibiltzeko, zuhaitzak ezagutzeko. Tamaino eta klase diferentetako. Hori osatzen gehan, diruz osatzen. Angel du ezberdinak indan, azkenean da barrutik hemen panoramika guztia harrapatzeko, ez? Zende zuen nola kristalera da hon eta bain neguan ba, ikusi daiteke zuhaitzak osto gabe da dela, ba, azkenean mendi guztik, ez? Udalaitzetik txindopiaino, ez? Kizkitza eta dala. Hemen dik geografia erakusteko hori oso ondo dago. Eta berriain ere ikusten da, naparro ere ikusten da. Eguiko beste sarrera independiente bat, eta pixkate dago aukera bakoitza bere ritmoa funtzionatzen. Eta bik honen atzen dago beste gila bat. Ia hiru gila kolektibo, hemen izango da rizka sarrera. Kapotik datorren atzako emetik sarrera eta horrek kontrol zona txiki bat egon bada, obratzea baita aukera hori izan da, goi kontrolanta hori lortzeko aukera hori, horreiko gertituko dana, como, bueno, espazio multiusos, zona de juegos, pixkate
hau eramango daunak ikusiko du. Eta bueno, azkenen patio hau sortzen da eraikin zarra eta berrian arte, bai argila sartzeko, ventilatzeko, baina bueno, azkenen ematen dio pixkat hori. Eta ba, agaten uste pintarte rojo, Hemen. Eta oso ondo funtzionatzen. Baina, hau askeritzen da baita kalea.